Duela astebete, irailaren 16an izan genuen, 11/13 auzian, defentsak eta fiskaltzak lortutako akordioaren berri. Astebete beranduago, honela azaldu digu Ibon Meñikak nola planteatu zuten epaiketa bera eta akordio bat lortzeko aukera. Bueno, gu horrelako egoera baten aurren aurkitu ginenetik eta batez ere Entzuti Nazionalak Irene Hamaseiko hitzordua ezarri zigunetik, edozein egitekoa plantatzen genuenean gure buruari erronka grisa bi erronkei edo bi helburuei erantzun nahi zien eta Hamaseikoak baitere edo astelehenekoak baitere horre erantzun nahi izan zien. Batetik, uste genuena zen, Euskal jendartearen gehiengo zabal batek adierazten ari duen bezala modu bat edo bestean, iraganari katramiatu gaitzakeen edozimotako estrategia represibo gainditzeko modua eta beharra badagoela, eta horreri baitere gure ekarpen positiboa egiteren beharra bagenuela plantatu izan genuen hasieratik, eta Hamaseikoa baitere logika horriri erantzun nahi zion, eta bigarreni plantatan genuen zen, iraganetik eta gaur da eguna oraindik orain indarrean dauden hainbat sufrimendu eta hainbat bidabekeri, nolabait ere azpimarra jarri eta horren konponbideren beharrari nolaiteko, bultzada bereziago bat emotea, eta kasuan kasu, baina batez ere guk azpimarra genion preso eta iheslarien aferari soluzio agenda bat martxan jartzearen beharrari. Kritikak ere eragin ditu akordioa lortzeko hartutako erabakiak, horrek errelatoan edo kontakizunean izan dezakeen eragina kontutan izan da. Kritika horien aurrean, Meñikak azaldu digu eurek argi zutela Auzitegi Goren Espainiarrean ez zutela inolaz ere justiziarik topatuko. Gu oso argi geneukon, besteak beste, gu epaitzera gindoa zena salbuespen tribunal bateo basalaz. Eta urteetan, herri honek modu batean bestean ezagutu izan duela epaitegi horretatik eratorritako justizia eza. Fokoa Entzuti Nazionalaren parametroan kokatzeak ekartzen duela maila batean, gure herrian egon daitekeen gertaera, egoera, kontakizuna, aurrera begirako perspektiba, nolabait ere bere eskutan uzten duela edo baldintzatzeko gaitasuna egosten diogula. Ezinbesteko alitzatekena da kokatzea, aurrera begirako perspektiban herri honek kontatu beharko diotela bere hurrengoko belaunaldiei herri honetan zemotako egoera emon izan da. Oraindik orain, hainbat sufrimendu konpondu gabe daudelako, eta aurretik ere emon izan direlako modu ezberdinetako eta izaeran hitzetako sufrimendu ugari eta jende askok pairatu izan dituenak. Eta iruditzen zaigu askoz ere beharrezkoa dela, benetan maila batean hori gaur egun pairatzen diren hainbat sufrimendu gainditzekoaren gogoari edo beharrari heltzea, konponbide klabetan urratsak emoteri nolaiteko ekarpenak egitea guztion partetik, eta batez ere etorkizun aldeko apustuari bide bat plazaratzea. Eta iruditzen zaigu hor kokatu ez gero fokoa, Entzuti Nazionalak maila batean ekuaziotik apurtxuet aldentzeko aukera gehiago dugula, eta batez ere Euskal Herriko hainbat eta hainbat sektorek edo jendarte zabalak nolabait ere bere kontakizuna idazten hasteko modu bat edo aldarte bat edo plazaratzen duela. Gu behintzat ez gara sartuten beste gainontzekoen balorazioa, baina gu uste duguna dela, benetan aipaturiko parametroietan kokatu ez gero, Euskal jendartearen sektore anitz eta zabal ugariekin konektatzeko aukera bat ematen digula. Zeinetan gaur egun oraindik orain indarrean dagoen sufrimendutariko bat, alegia Euskal preso eta iheslarien egoera eta bere inguru hurbilarena erdigunean kokatzeko aukera ematen duela, eta erdigunean kokatzeak ekartzen duena da agenda sozial politiko instituzional baterako aukera bat plazaratzen duela, eta batez ere konponbide klabetan urratsa erabakigarriak emoteko aukera ematen digula. Uste dut, eskema horretan, Euskal jendartearen gehiengo zabal bat irabazle ateratzen dela, eta eskenatoki bat eta elkarbizitzaren perspektiban pausu gehiago emoteko aukera ematen digula. Bestelako jarrera batzuek agian ez daudenaken konektatuak Euskal jendartearen ikuspegi zabal horrekin, jakingo dute zelako parametroetatik kokatzen dute, baina gu behintzat iruditzen zaigu azkeneko hilabetetan egindako lanak hori adierazi izan duela. Eta hain handi batean, Bilboko kaleak aurrekoko larun batean hori adierazi zuen. Esan bakarrik 57 Euskal Herritarren aurkako epaiketa baten salaketa bat izan, baizik eta aurrera begirako apustu baten adierazle masibo bat bihurtu zen, eta horretarako ezinbestean gaur egun indarren dauden sufrimenduak eta gaur egun konpondu gabe dauden hainbat afera konpontzeren beharrari nolaiteko pausu zabal bateratu bat adierazi zuen. Euskal preso eta iheslari guztiak etxera ekarri arte, gu aktibo politiko eta pertsonalak zen jarraituko dugula. Hori delako benetan egin izan dugun lanaren bokazioa,
egin izan dugun guztiaren noriteko motivazioa, eta benetan herri honek beharrezko dugun ezinbesteko erronka bat. Eta horreri helduko gatzaio, eta gure ekarpen egiten jarraituko dugu.